Garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke,
ingeniari youtuber, ala bertsolari, irakasle baitari, surflari gazte, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zinelako, ia joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itxasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu zen Zumaia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelaik bere kolorea. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Gure herri eskolan etxekoa zara, denok egiten du, denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereina. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Orain ez alegoke euskara lizean, bere garaia niño siniztu ezean. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaia badakigu euskara garela. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Mediku kirolari eta kazetari,
Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako Herri Eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun uara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren ur berria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskara lizean, bere garaia niño, siniztu ezera. Zerako,
FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira Miskira irrati saioa. Argi eta garbi entzun. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estamos contentos, sobre quién y costero, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! De horror se retira, bonita en mi altera, en el día de barroa, arquito no buena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Egunon Zumaiarrak hementxe gaudegu. Egunon Zumaiarrak hementxe gaudegu. Zuekin tartetxo bat pasatu nahi dugu. Bai, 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 pasatu nahi dugu. Belarriak irekita asko gozatu. Zuntzen bada maitia jakin Merezi izan duela. Bizitza oso bat borrokan, txiaren kontra korrika tordoka, atera punxa, litroka, emekiko azikatzen arroka. Eta zenbat gau egon garen, zeruari galdetzen jakin gabe, erantzuniko teten. Ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin, konkoratu daiki duguna. Kaixo, egunon. Gu LH3D gelako Ekain, Gualid, Ilargi, Enaitz, Izeia, Ibet, Eki, Nora eta Irene gara. Eta hemen gaituzue astero bezala Iskira Miskira irratsaioa eskaintzeko prest. Herri eskolako ikasleok prestatzen dugu saio hau asteartero 106.9 frekuentzian eskaintzen dugu Zumaiar guztientzako goizeko 10 eta 10. Euskaraldiari buruz hitz egiten hasiko dugu saioa. Ondoren udaberrian gaudenez plastikan urtaro honekin lotuta egiten ari garen eskulanei buruz hitz egingo dugu. Ahokora pilo batzuk ere esango ditu. Aste honetan urte betetzen dituzten ikasleak eta irakasleak zorionduko ditugu. Eta azkenik gaurko irratsaioko galderez gain, joan zen asteko
joan zen asteko irabazleen berri ere emango dugu. 3, 2, 1, aurrera! Aldatu dezakegu esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Zure bihotzaren tapadak euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzure bihotzaren Maiatzaren 15-tik 25-era Euskaraldia ospatuko dugu Euskal Herri osoan. Badakizu zer den Euskaraldia? Euskaraldia mugimendu soziala da Euskal Herri osoan egiten dena. Euskaraldiaren helburu nagusia herritarren hizkuntza ohiturak aldatzea eta euskararen erabilera handitzea da. Lehenengo Euskaraldia 2018 urtean ospatu zen, ondoren 2020 eta 2022 aurtengoa beraz laugarren edizioa izango da. Denon parte hartzea oso garrantzitsua da. Ea denon artean gure hizkuntzaren erabilera handitzea lortzen dugun. Animatu eta parte hartu! Guazen amaika. Bizitza zukutu. Bizitza zukutu. Gure arteko festa bezalakorik ez da. Dantza eterralean, etxean zein kalean. Elkar bana dezagun, gaur gure poza lagun. Batera gauta egun. Bizitzaren maitale, dantza eta kantu zale. Zuekin itxuan harmonia zoriontxuen. Maitasuna partekatzen, laguntasuna loratzen. Euskara horatzen. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Maite duzun hori lortzen duzun arte. Azten, Zure alboan, azten, denak zokoan. Idazten, bizipenak ahoan. Lagunen altzoan. Azten, bizitza gozatzeko egina dagoela. azten, arazoak eta kezkak alde batera uzten. Idazten, mundu honetan guztiontzat dago lekua. Lagunen altzoan. Bizitza zukutu eta ez gelditu. Hirugarren mailako ikasleak plastikan lorontziak egin ditugu. Azalduko aldiegu entzulei zein prozesu jarraitzen ari garen. Bai, ondo iruditzen zait. Horrela, nahi izanez gero etxean egin ditzakete lorontziak. Oso ideia ona, az gaitezen. Lehengo kontserba lata ertain bat hartu dugu. Inprimazio geruza bat eman diogu eta gutxienez 24 orduz lehortzen utzi dugu. Ondoren lata apaindu dugu, horretarako teknika desberdinak erabili ditugu. Batzuk tenpera erabiliz margotu ditugu
Beste batzuk aldiz marrazkidun paperezko ahoztapiak erabili ditugu apaintzeko. Azkenik, lorontziak lurrez bete ditugu eta hilen haziak ipini dizkiegu. Orain ureztatu eta zen egin beharko ditugu. Oso polita geratu dira eta oso ondo pasatu dugu egiten ari ginen bitartean. Baga, biga, iga, laga, boga, sega, zai, zoi, bele, arma, tiro, pun. Baga, biga, iga, laga, boga, sega, zai, zoi, bele, arma, tiro, pun. Sirristi, mirristi, gerna plat, olio zopak ikili salda urru, edan edo klik, ikimili kili klik. Orain hau korapilo batzuk esango ditugu. Saiatu zuek ere esaten, ea lortzen duzuen. Bitxi lore, lore, bitxi, patxi, pitxi, bitxi lore, biltzen zortzi lore. Mari gorringo, txuri gorringo, bihar eguzki ala euri egingo? Entzun erantzun, bernean kanpoan hitzako jartzun. Begira gure mundua zabaldu, begira Altza beso bat gero bestea, astindu garrez banatua airea. Lurra da gure ama, zaindu gure lurra. dantza dezagun, mugitu zaitez, esne bidetik oihartzuna entzun dezagun, altxatu zaitez, salto, irri, dantza zaindu dezagun, esnatu zaitez, gure planetan behar gaitu jaso dezagun, mugitu zaitez, bat, bi, hiru, la la la, la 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 la, esnatu zaitez lagundu, la la la, la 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 la, oh, la la la, la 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 la, esnatu zaitez lagundu, la la la, la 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 la, oh. Zabaldu, begira, begira gure mundua, zabaldu, begira Urte betetzen txanda iritsi da. Gaur 3B gelako Laia Zubimendik 9 urte beteko ditu, eta maiatzaren 21ean 5D gelako Martin Zaizabalek 11 urte beteko ditu. 6B gelako Leo Lebrerok 12 urte beteko ditu, eta 3A gelako Luzearretak 9 urte beteko ditu. Maiatzaren 23an 3B gelako Gorka eta Sara Urresti 9 urte beteko ditu. Maiatzaren 24an 5A gelako Ane Leonetek eta 5C gelako Ekain Leonetek 11 urte beteko dituzte, eta 3B gelako Hugo Sánchezek 9 urte beteko ditu. Maiatzaren 25ean 6D gelako Paula Rubiok 10 urte beteko ditu, eta 5D gelako Ania Girezabalagak 11 urte beteko ditu. Zoriona guztioi! Maitasun loreak zuretzako, eta betzera.
Denok itxaroten zenuten momentua iritsi da. Joan den asteko galderen irabazleak zein diren jakinaraziko dizuegu eta segidan gaurko irratsaioko galderak egingo dizkizuegu. Pasaden asteko irabazlea hauek suertatu ziren LH3Dko gelako Ekain Kabeza eta LH5B gelako Maialen Babogelen. Zorionak bioi! Erne deno galderen unea iritsi da eta. Hau da 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Zer ospatuko dugu maiatzaren 15-tik 25-era? Berriz errepikatuko dugu galdera. Zer ospatuko dugu maiatzaren 15-tik 25-era? Hau da 5. eta 6. mailakoentzako galdera. Euskaraldiaren zenbagarrengo edizioa izango da urtengoa? Berriz errepikatuko dugu galdera. Euskaraldiaren zenbagarren edizioa izango da urtengoa? Erantzunak irratsaioa bukatu ondoren 3D gelara ekarri behar dituzue. Esaten eben diru mordo zeunkela gorderik auskalo non daukazun zuloa beti berdin jantzirik eta zigarrokina Espainen artian dardartita matatua beti bakarrik triste albarkazarrez bidean eta hauritako eskuetan beti bakarrik aizeari egiten berba batek dakin handik eta norantz txatxo noza txatxo beste mundura joan zinen hoi probatu barik neska zalia bazinen baina inarketzuen inoiz zuaz dantza egin nahi Beno iritsita agurtzeko ordua. Irratsaioa zuen gustukoa izan zelakoan datorren astera arte agurtzen zaituztegu. Datorren astean 6 ataldekoen txanda izango da. Ondo izan eta hobeto bizi, agur! Munduko bazter guztietan denak libre jaioak gara. Hangarela hemen edonor garen unibertsoko parte gara. Mila kolorea zaletan ta mila eskubidea hoan gure maitasuna zure elkartasuna sentituko dut nik zainetan. Azaldu zaitezta, ongi etorri, eskuak zabalik, giza eskubideak
gaitasuna. Aurrak aurrekin jola zelkarrekin, eskurik esku maitasuna. Besarkatuta babesa eman, berotasuna zure ondoan, eri eta zauri behar duenari, lagundu eta musu eman. Azaldu zaitezta, ongi etorri, eskuak zabalik, giza eskubidea. Ta eskola zuekin, ta kalea zuekin, ta bizitza elkarrekin, bizirik. Ta eskola zuekin, ta kalea zuekin, ta bizitza elkarrekin, bizirik. Elkarrekin guztiok bat eginez bizitza